Zoriona, gaurko final erdietan zoriona, merezia dugulako zoriona, gure bertso bakoitzean zoriona, ta bizkotx bat guretzako. Asteko zorion du nahi dugu aurtengo Aita duna fartara,
osasunak indaka. Baina jode diatzen partina bakartxaka. Diko eta batetik eta horrek ere ara, ikasetak aitak familiaren bibara. Aldatu du ikasketa, jantzi eta kasketa, zorek eta tunetan bide hori ageta. Thank you.